baiet. Segun eta noiz galdetza izuten hau, erantzuten duzu gauza bat edo bestea, baina oraintxe bertan batez ere, aita, aita naiz, horrek entzen didalako denbora gehiena, eta kazetaria, ez? Hanik uste dut, pixkat, larogei garren hamarkadan jaiotakoak telebistaren umeak ere bagara. Telebistaren aurrean ordu asko emandakoak gara. Eta nik uste batez ere hortik datorrela. Ez daukat inor familian kasetaritzan sartua, bai zinema munduan sartu nahi zutenak, eta bueno, gero hobi moduan zinema hartu dutenak hori bai, baina bestela ez. Bidaiariak ere baditut etxean ama, bere garaian ama izan zen operra bai Erresuma Batuan, baita Frantzian ere, ibil izan kanpoan ibiltzen ez zirenean, ez? Orduan, igual hortik etor daiteke pixkat, ze azkenean egia da kasetari naizela, baina saiatu naiz nire ibilbidean zehar kasetaritza eta bidaiak pixkat uztartzen, ez? Orduan, azalpenen bat bilatzekotan, igual amaren kanpora joateko grina hori edo, igual bai, etorri zait non baitetik. Denborarekin ere zentzua aurkitzen diozu, ez? Hasieran nik ez dut uste egiten nuenik ez dakit salaketa egiteko, mundua aldatzeko gogo horrekin. Ez, kasetaritza egiten nuen gustatzen zitzaidalako, historiak kontatzea eta hasieran hori, ez? Baina denborarekin bai pixkat zoaz ulertzen bestearen azalean jarri, ez dakit, bidegabekeriak salatu, hori da zure lanari aurkitzen diozun zentzua, eta pixkat erromantizismo handia dago hortan, ez? Nik uste, behitu, 22 urterekin hasi nintzen, bueno, lehenago bekadu moduan, eta gauza asko ikasi nituen irratian, eta baita telebistan ere bekadu moduan, baina bekaldiak bukatuta gero, kasetari bezala profesional moduan, 22 urterekin hasi nintzen Jerusalenen. Eta hor nik uste Palestinak berak erakutsi ziala zer dan kasetaritza, ez? Hau beti egiten dugun zerbait da, orain 42 urte ditut, eta 42 urtekoetan fijatzen naiz. 22rekin fijatzen nintzen 22 urtekoetan. 22 urterekin iritsi nintzenean Palestinara ikusten dituen alde batean martiri izan nahi zutenak, beraien gainean zeramaten karga kafetegi batean, honen moduko liburu denda batean, edo eta autobus batean estandar hasi nahi zutenak, ez? Haien bizitza emateko prest zeudenak. Hori alde palestinarrean, eta bestean zeuden israeldarrak, gazte israeldarrak fusil batekin checkpointean jartzeko prest zeudenak, horrela seguru zeudelako bizitzak salbatzen zituztela Tel Aviven, Haifan, edo eta beste leku batzuetan, ez? Klaro, hori ikusita, 22 urterekin Palestinara iritsi eta hori ikusita, berehala nik uste konturatu nintzela, kasetaritza hau da, bestearen azalean jartzea da, ez? Bestearen azalean jartzen jakitea. Eta bueno, nik uste hori dela gure lanaren parterik garrantzitsuenetako bat. Ze hori egiten, bestearen azalean jarrita, gauza asko ulertzen ditugu, gauza asko bere kontestuan jartzeko gai gara, eta mundua hobeto ulertzeko gai gara, ez? Eta horretara goaz. Bestearen azalean jarri, batez ere, gauza asko ulertzeko eta gauza asko bere kontestuan jartzeko. Gaza ikusten ari gara, albiste nagusietako bat egunotan. Gaza ikusten ari gara, sufrimendua ikusten ari gara, ama palestinarroiek, aita palestinarroiek, ume palestinarroiek, ez? Zertarako balio digu hain beste sufrimendu ikusteak, ez baldin bagara gai guzti hori kontestuan jartzeko, ez? Ez badiogu horri, sufrimendu horri kontesturik ematen, ez du zertarako balio. Txertatu egingo gaitu horrelako sufrimenduaren aurrean, gero eta, ez dakit, gutxiago asolatuko digu horrelako zerbait ikusteak, immunizatu egingo gaitu, horrelako bidegabekerien aurrean immunizatu egingo gara. Jakin behar duguna da, zergatik gertatzen den hori, ez?
hamarkadetako eta hamarkadetako okupazioa, bueno, ba, kontestu hori eman behar diogu sufrimendu horri. Jendeak ulertu dezan, zergatik gertatzen den hori, eta horrela, posible baldin bada, gauzak aldarazteko. Urrezko araua. Zintzotasuna. Zintzotasuna, zure buruarekin, informazio iturriekin, eta ikusle, entzule edo irakurlegoarekin. Piskat gure egungo gizartearen gaixotasunetako bat da hori. Eta hori ere iristen da komunikabideetara. Komunikabideak ez gaude isolatuta eta sakontasunean bizi den gizarte batean komunikabideek beraiek gehiago sakonduko dute. Baina, ba, ez dakit, 40 karakteretan dena laburtzen duen gizarte batean, ba, komunikabideek ere horrantza joko dute, ez? Hau gizarteak bere osotasunean egin behar duen ariketa da, uste dut, eh? Ez bakarrik komunikabideak bai, eta kazetaritza egin behar dugu, iturrietara joz, iturri ezberdinetara. Claro, gero eta gehiago ikusten dugu, erredakzioetan, arnaz luzeko kazetaritzak kabida gutxiago daukala. Eta esate dizute erredakzioan, egintzazu albiste hau, irten dena, ez dakit non, titularra pasatzen dizute, baina atzorako nahi dugu. Kazetari horrek, erredakzio horrek, ez dauka denporarik ez erreiteko. Titularra hartu, kalera joan, iritzi batzuk jaso, kalean, eta listo, ez du gehiagorako denporarik ematen. Arnaz luzeko kazetaritza ez da hori. Arnaz luzeko kazetaritza da, bueno, iturrien gana jo, benetako datuak dituztenen gana jo, protagonisten gana jo, ez? Horrek denbora behar du. Eta ezin dira, historioak ezin dira atzorako izan, ez? Horretarako pixkat borrokatu egin behar da. Eta ez da bakarrik kazetarien kontua. Gizarte oso batek borrokatu behar du horren alde. Nik askotan hitzaldiak eta eman izan dituanean esaten dut gure erantzunkizuna da bai, kazetari moduan, baina irakurle, entzule eta ikuslegoaren erantzunkizuna ere bada. Jo fidagarriak diren iturrien gana. Ezin da izan, eta hau behin baino gehiagotan komentatu dugu, klaro, gure informazio iturriak Instagram edo Twitter baldin badira, arazo bat daukagu. Eta hau ez nabil esaten nerabeen gan, soilik. Ze nerabeak oraindik igual ez dira oraindik sartu komunikabideen munduan, gelditu dira sareetan lehenengo, informazioarekiko duten lehenengo kontaktua sareak dira eta gero sartuko dira komunikabideen munduan. Baina eski baditugu 40, 50 urteko asko komunikabideak aparkatu dituztenak, agian gure errua da, komunikabideek ez diegulako erantzun behar genuen moduan. Bale, ez dakit, baina aparkatu dituzte komunikabideak eta orain beraien informazio iturriak ez dira komunikabide tradizionalak, baizik eta sare sozialak. Hor, arazoa, larria daukagu. Nerabeak oraindik uste dut aldatu daitezkela, deskurritu dezakete mundu bat, baina besteak badatoz ja mundu bat alde batera utzita. Claro, informazioak bombardatzen gaitu. Lehen ez geneukan hainbeste informazio, orduan goizero, egunkaria iristen zenean zure eskuetara dana berria zan. Egunkari bat iristen denean zure eskuetara, edo irratsaio bat entzuten duzunean goizean. Hortik gauza ez hainbeste, ez dira berriak. Ez? Hor dago gakoa nik uste dut eta hor egin behar dugu lan komunikabide tradizionalek plus bat eskaini behar dugu. Ezin gara izan titular bat, ze titularra jasoko dute momentuan ez baldin bada Instagrametik, Twitterretik, bestela Facebooktik, bestela ez dakit nondik. Inoiz baino garrantzitsuagoa dela. Kazetaritza maiuskulekin, inoiz baino garrantzitsuagoa da. Azkenean, horregatik, sare sozialak sartzen ari direlako, informazio moduan hartzen ditugu, baina ez da. Ez da kazetaritza. Orduan, nik pentsatu nahi dut, hau dala WhatsApparekin bezala. Iritsi zenean WhatsAppa oso ondo ez genekien erabiltzen. Eta WhatsAppetik iristen zitzaigun edo zerri ematen genion balioa.
lehen garai batean telebistan esan dute edo irratian entzun dut edo egunkarian irakurri dut esaten genuen bezalaxe. Ba, WhatsApparekin pixkat izan zen, gero ja jarri ditugu gauzak bere lekuan eta orain badakigu, jakin badakigu WhatsAppez iristen den gauza asko eta asko gezurrak besterik ez direla, ez? Bueno, ba nik pentsatu nahi du sare sozialekin ere berdina gertatuko dela. Boom batean gaude, pilota handi bat egiten dira, bihurtzen dira sareetan ikusten ari garen gauza asko. Horren inguruan baita komunikabideek ere, pilota hori handitzen handitzeko lanetan ibiltzen gara askotan, biralak egiten diren bideo batzuk komentatzen, gezurtatzen, egiaztatzen, agian ez dugu hori egin behar, agian hori ez da gure lana. Guzti hori birpentsatzen ari gara eta bueno, joango gara, nik uste pentsatu nahi dut neurri hartuko diogula sareek duten dimentsioari eta sareetan gertatzen diren gauza askori. Korrespontsal baten bizitza da kasetaritzak eman aldizun gauzarik politena. Eta agian nire buruan kasetaritzan sartzen nintzenean agian niretzat gauzarik politena zan gaur egun bat aurkeztea edo teleberri bat aurkeztea, ez? Albistegi baten aurpegia izatea, baina denporarekin konturatzen zara, ez, kasetaritzak eman aldizun gauzarik politena eta ederrena dala adibidez korrespontsalia bat. Da, klaro, hausen harrarekin askotan komentatu dut, berari lanagatik ere tokatu zaio bidaiatzea. Baina bera sartzen da ingenieria da, ingenierua da, eta fabrika batean sartzen da, lantoki batean, eta listo, ez du ezagutzen ezer. Baina gurea da, bidaiatu leku batetara joan, eta leku horretako gizartea, kultura, politika, ekonomikontuak dana ezagutzea, ze zure historiak hortik irtengo dira, ez? Orduan, niretzat oso interesgarria da. Korrespontsalia bat martxan jartzea eta korrespontsalian urte batzuk egitea ikaragarri polita da, den-dena delako berria. Badago momentu bat, klaro, Jerusalenena hasieran niretzat berria zan kasetaritza bera. Hasi nintzen hobeta birekin, eta klaro, hor deskubritzen nahi nintzen kasetaritza eta Palestina bezalako leku zoragarri interesgarri bat, ez? Baina gero beste korrespontsalia batzuk izan ditut, Madril, Paris, eta hor, kasetaritza etzan hain berria, baina lekua bera berria zan. Orduan, hor daude, egunero gauza berriak ikasi, kultura berriak ikasi, hizkuntza berria ikasi. Nik uste gure lanak eman aldigun gauzarik onenetarikoa dela korrespontsalia bat. Baina hori momentuan bertan ez dakit konturatzen ote garen. Bai, konturatzen gara, ez? Ze, behin eta berriro esaten dugu gure kroniketan momentu historikoa da hau. Historia idazten ari gara momentu honetan, ez? Eta politak dira, osea, Arafaten hilo biratzea, Arafaten gorpua goratzen dut Ramalara ekarri zutenean, bueno, Palestina osoa iritsi zanean Arafati azken agurra ematera hori izan zen, eta gogoratzen dudan bakoitzean oraindik ere, bueno, olio ipurdi jartzen zaizu azala, ez? Baina gero, denborarekin ere zoaz ikusten, ez direla inbeste momentu horiek zu gelditzen zara gehiago jendearekin. Zuk esan duzuna, jendearekin gelditzen zara. Eta adibidez, korrespontsalian egotea, bueno, ibilbide luzea eginda gero korrespontsalian, korrespontsalietan, hasieran korrespontsalietan egotea bazen nire helburu nagusietako bat, ez? Nahi nuelako kanpoan egon, baina behin hemen zaudenean, hemen lanean ere, konturatzen zara jende oso interesgarria ezagutu ezakezula hemen. Eta betetzen zaituena, benetan betetzen zaituena da, jende ezberdina ezagutzea. Jende ezberdinarekin ikastea, hori da nik uste gauzarik interesgarrienetakoa. Eta hori egin daiteke hemen, Jerusalenen, Madrilen edota Parisen. Baina horretarako urteak behar dira horretaz konturatzeko. Eta ni orain nik uste dut orain konturatu naizela, eta adibidez garai batean buruan neukan moduan ezin nintzen ez dakit, urte bat baino gehiago ezin duen hemen Bilbon egin, eta behar nuen kanpora joan, korrespontsalia batera joan, bestela hemen erredakzioan, en neukan, ez dakit, betetzen ninduen ezer, ez? Baina orain konturatu naiz, egunerokoak, jende ezberdina ezagutzen, eta ezberdin biziden, ezberdin pentsatzen duen, gauza ezberdinak ikasi dituen pertsonak ezagutzen,
horrek betetzen nauela asko. Ba, nik ez dut uste momentuan pentsatzen duzun hau ondo kontatu behar da historikoa delako. Ez, egiten duzu beste edozein momentu kontatzen duzun moduan. Historio bakoitza da zuretzat, bueno, nirekin behintzat, niri gutxienez hori gertatzen zaitez, norbaiten historia zehatza kontatu behar duzunean, bere egoera salatu ez dakiz zergatik, edo sartzen zara bere azalean, eta momentu horretan zuretzat hori da garrantzitsuena, kontatzen ari zaren garrantzitsuena. Lehentasuna daukana hori historia hori da. Orduan, pentsatu nahi dut, berdin mimatzen dituala bai momentu historikoak, ez? Zuk momentu historiko deitze dituzunak, edo eta ez dakit ze familiaren egoera salatu nahi dudala, ba, trenak bere lurrak zatitu dituelako, ez? Hori, bueno, ba ez dakit. Hori pentsatu nahi dut, igual gero ez da horrela, baina kasetari moduan nik uste dut sartzen zarela historioan eta historio hori ahalik eta hoberen eta zintzoen kontatu nahi duzu beti. Nik ez du sinisten objetibitatean. Erredakzio batek historia bat kontatzea erabakitzen duen momentutik aurrera ez da objetiboa. Erabaki du historio hori kontatzea eta beste historio bat ez. Orduan horri hartu dugu erabaki bat, ez dana objetiboa, subjetiboa dana. Eta ibidez orain berriki Palestinara itzuli behar izan du lanagatik eta behin baino gehiagotan galdetu diat eta objetibitatea nola mantendu. Ez dut nahi objetiboa izan. Nik beti nahi dut biktimen alde egon. Eta uste dut biktimen alde baldin banago ez dudala akatsik egongo egingo. Agian bai. Baliteke baietz. Baina ez dakit. Biktimen alde egon behar gara, hori da kazetari baten lana. Seme alabei beti esaten diet, Jerusalen bezalako hiri hain polit batean ez naiz sekula biziko. Daraman behar zaituztet, Jerusalem ikustera. Eta esaldi horren atzean nik uste dut badagola betirako markatu nauen leku bat. Profesionalki eta baita pertsonalki ere. 22 urterekin, etxetik kanpo erabat nengoen, eta erabat independentzatuta nengoen lehenengo aldia. Ez da git, jokaera kontraiarriekin, bai, profesionalki oso interesgarria izan zen, eta pertsonalki nik uste, bai, han irten nintzen armairutik ere, orduan, igual etxetik urrun nengoelako, ez? Eta horrek laguntza izu. Azkenean, Jerusalenen azten zan nire proiektu propioa, ez? Etzan, bueno, aitak eta amak osatutako familiaren azpian sortutako proiektua, baizik eta nirea propioa. Bai, eta gertatzen da ere, itzuli horrelako lekuetatik, itzuli ez dakit Haiti batetik adibidez, Bilbo oso bat, ia Bilbo oso bat hil zan Haitin, Haitiko lurrikaran 2010an. Eta itzuli handik, Parisko metroan, ze orduan Parisko korrespontsalian nengoen, Parisko metroan egon, eta esan, han gertatu dena ikusita, eta hemen bizitzak aurrera jarraitzen du, eta inori ez zaio inporta, sentsazio horrekin gelditzen zara zu, inori ez zaio inporta, Haitin izan dan hondamendia hori enkajatzea zaila da. Baina nik uste ere urteek bueno, kapak edo jartzen dizkizutela. Gogoratzen dut Gazan sartu nintzen lehenengo aldia han ezagutu nuen erabat blokeatuta bizi izan jendea. Claro, ni nengoen 20 urterekin, nire proiektu guztiak, ikasketak, proiektu profesionalak, familia osatzeko proiektuak bikotekidearekin, bai, ez, edo, bueno, hainbat proiektuz betetako bizitza bat, eta nik Gazan ezagutzen dut jende bat, bizi dena kartzela batean, handik irten gabe ez dakizen bat urtetan, eta handik irteteko espektatibarik erez ez duena. Egin nuen lehenengo gauza, eguna Gazatik elkarrizketak egin da gero, pasa ostean, izan zen hoteleko gelan sartu eta negarrez hasi.
Claro. Urteekin, egia da ere, pixkat hori, esandakoa, kapak jartzen zoazela. Eta konturatzen zara ere, alderatzen baldin bazara, inoiz horrelako hondamendi bat kontatu ez duen pertsona batekin, banzan lankide batekin tokatu zitzaidan, bera kamaralari moduan etorri zen nirekin, eta aitin izan zen, aitin, bueno, bera, ezagutzen genuen jende orori, banzanentzat zen lehenengo tokatzen zitzaion lehenengo hondamendia kubritzea. Ezagutzen zuen jende orori lagundu behar zion telefono mugikorra utzita, deitu behar zutelako estatu batuetara, aitin jende asko ditu senitartekoak estatu batuetan, bueno, esateko ondo zeudela, lagundu behar zien ere boligrafo batekin apuntatzeko ez dakiz zer, lagundu behar zien ere danarekin, bale. Horrek atzeratzen zen zigun lana asko ez ginen iristen gaur egun eta teleberrira, ez? Eta irratietako albistegietara. Claro, ni horra joan nintzen, jakinda gure lana da hau albistegietan irtetzea. Ez baldin bada irtetzen, jendeak ez baldin badu ikusten hemen gertatzen dena, ba gero, igual askok ez dute laguntzarik emango aitirentzat. Ze albistegian hitz egiten baldin bada gaiari buruz, albistegian kontatzen baldin badugu hemen gertatzen ari dena, horrek mugitu alditu kontzientziak, jendeak lagundu dezake. Bestela, ez baldin bada kontatzen, ez da, inork, igual ez du lagunduko, ez? Ni txip horrekin pixka bani joan, banzan berriz, zan momentuan lagundu, lagundu eta lagundu. Eta hor konturatzen zara pixka bat, nola kapak jartzen zaizkizun, bai. Eta pentsatzen duzu, ez dakit, pixkat, galdu dut, deshumanizatu egin naiz pixkat, ez? Edo, ez dakit, bai, urteekin hau gertatzen dela esango nuke. Baina, hala ere, esan nahi dut, ez du esan nahi sufrimenduaren aurrean ez dugunik ezer sentitzen, ez da gutxiago ere. Eta sentitzen ez dugunean, orduan arazo bat daukago. Igual orduan utzi beharko genuke gure lana. Hori, dilema hori daukazu askotan. Gure lanean gertatzen da askotan. Zoaz, ez dakit, orain Palestina hitz egiten dizu beti, baina Palestinatik zoaz eta gau, Palestinan piloa komunikabide daude. Eta komunikabide horiek kontatzen dituzte istorio beretsuak mila bider. Palestinar familia batek jasan behar duen bidegabekeria, familia horrek kontatu dio. BBC-ri, CNN-ri, Al Jazeera-ri, ez dakiz zein, ez dakiz zein. Soa zu, hogeta margarrena. Eta badakite, jakin badakite, guk dakigun moduan, historio hori kontatzeak ez duela beraien egoera aldatuko. Eta batek baino gehiagok esate dizu, zuzenean esate dizu, zertarako kontatuko dizut? Zertarako? Ez da aldatuko nire egoera. Baina ere esate dizut. Ez baldin baduzu kontatzen, ez zaude bidegabekeria salatzen. Familia horri esango diozu, eta noski, ez gara, eske ez gara munduaren salbatzaileak, eta iristen garen lekuraino. Baina familia horri, azaldu aldiozu, beitu, nire komunikabidea interesatu da zuk bizi duzun egoera honegatik. Aprobetxatu dezagun hau eta salatu dezagun bidegabekeria hau. Ez dizula aldatuko, onartze dizut. Baina egin dezagun salaketa, eta salaketa hori gelditu dadila dokumentatuta. Nik uste hori oso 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 garrantzitsua dela. Azkenean, kazetariok egunerokoa kontatzen dugu. Eta Gazara itzuliko naiz. Gazako egunerokoa kontatzen dauden kazetariak ze garrantzitsua da beraien lana. Beraiek daude esaten han egunero zer gertatzen ari den, bonben azpian daudenak, ez kanpoan gelditu ginenak, ez, bonben azpian daudenak, beraiek ari dira kontatzen zer gertatzen ari den hor barruan, beraiek ari dira hori dokumentatzen, inork ez desan gero gezurrik esan. Gernikan ezagutu genuen, George Stier. Berak dokumentatu zuen eta berak esan zuen, ez dira gorriak, ez dira gorriak. Eta ze garrantzi izan zuen horrek? Bueno, ba, lan hori egin behar da. Prekarietatea zabaltzen den gauza bat da, baina ez da soilik kazetaritzan. Dira lanbide askotan. Eta nik
nik pentsatu nahi dut, kazetaritza, benetako kazetaritzak, hori izango dela gailenduko dena. Azkenean, hainbeste informazio iturriren artean, kazetaritza eginda, jendea konturatuko da, hori dela benetan merezi duen informazioa. Ez? Beste informazio asko alde batera utzi behar dela. Gainezka gaude, informazioarekin gainezka. Jasotzen dugun informazioaren 175a igual labur gelditzen naiz, 175ak ez digu ezertarako balio. Ez digu balio mundua ulertzeko, ez digu balio erabaki demokraziaren aldeko erabakiak hartzeko. Are gehiago, erakutsi digute zelan gezurrak, eta hori daukate neurtuta unibertsitate potoloetan, eta zelan gezurrak funtzionatzen duen hobeto sareetan egiak baino. Ba, nik Mari Jaiarekin lotzen dut. Mari Jaiari ematen diogun agurrarekin. Txikiegia nintzen, Atletiken garaipenak izan zirenean. Orduan hori ez daukat memorian gordeta. Bai, uste dut tokatu zaigula bizitzea Bilbo batean non itxasadarrari bizkarra eman diogun. Eta gero ni nerabezaroan sartzen nintzenean eta nerabezaroan sartu eta gero ja, bueno, ba, gazte egiten zarenean, hor dator aldaketa, ez? Markatuko nuke Guggenheimarekin. Ez? Guggenheima da itsasadarrean bertan itsasadarrarekin lotu dezakegun zerbait. Eta orain bai uste dudala bizi garela Bilbo batek bizi duela itsasadarra bere bihotza izango balitz bezala, ez? Bilboren gauza handi asko itsasarraren inguruan gertatzen dira. Eta ez dauka zer ikusirik gure txikitako garai haiek egun gertatzen denarekin, ezta? Niretzat itsasarra hori, Mari Jaiaren agurra da. eta orain etorkizunari begira, itsasadarra ere bada aisialdirako gune bat, zalantzarik gabe. Ja nere burua imaginatzen dut umeekin piraguatan. Bai, no, nork esan behar zigun, ez? 10 urte edo 15 urte genituenean horretarako erabiliko genuela. Baina oraintxe bertan nere buruan badaukat, orain gustatuko litzaidaken gauza bat da hori umeekin disfrutatzea itsasadarraz. Nik bai uste dut itsasadarra dela mundu zabalera ateak irekitza dizkizun zerbait. Eta horregatik gustatzen zait pentsatzea bidaiariak garela, ni ere bidaiaria izan naiz eta jarraitzen dut izaten itsasadarrari esker parte batean. Beste mentalia eta bidaiariak izateak dakarren guztiarekin. Ze bidaiariak izateak suposatzen du kultura goze zarela beste kultura batzuk ezagutzeko, beste jende ezberdin bitxatzen duen jendea ezagutzeko, eta horrek norberaren izaera ere asko markatzen du.